Okil Morokil egunero bezala hegan atera zen basoan jateko bila. Zomorrotxoren bat, iñurritxoren bat edota kimuren bat. Eta jan ostean zuhaitz batera abiatu zen, mokoarekin zuloa egin eta bere habia egiteko asmoz. Tok, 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 tok. Hortan zebilela, zuhaitzetik fruitu bat erori zitzaion danba burura. Eta, ah, zelako beldurra! Ihesari eman zion esanez, zerua pitzatu da eta badator lurrera, banoa erreginari lehenbailehen esatera. Eta hantxe abiatu zen erreginaren etxerantza. Bidean doala, Oilasko Narraskorekin topo egin zuen. Nora zoaz, Okil Morokil? Ba, zerua pitzatu da eta badator lurrera, eta banoa erreginari lehenbailehen esatera. Ba, ni ere banoa zurekin erreginari hitz egitera. Eta han joan ziren biak. Aurrera, aurrera, joan da joan, eta hara non aurkitu zuten Oilo Morroilo. Nora zoazte, Okil Morokil eta Oilasko Narrasko? Ba, zerua pitzatu da eta badator lurrera, eta bagoaz erreginari lehenbailehen esatera. Ba ni ere banoa zuekin erreginari hitz egitera. Eta han joan ziren hirurak aurrera, aurrera joan da joan, eta hara non aurkitu zuten Orkatz Mikatz. Nora zoazte Okil Morokil, Oilasko Narrasko eta Oilo Morroilo? Ba, zerua pitzatu da eta badator lurrera, eta bagoaz erreginari lehenbailehen esatera. Ba, ni ere banoa zuekin erreginari hitz egitera. Eta orduan han joan ziren laurak aurrera joan da joan, eta hara non aurkitu zuten? Olagarro barro. Eta esan zuen, nora zoazte? Okil Morokil, Oilasko Narrasko, Oilo Morroilo eta Orkatz Mikatz? Ba, zerua pitzatu da eta badator lurrera, eta bagoaz lehenbailehen erreginari esatera. Ba ni ere banoa zuekin erreginari hitz egitera. Eta hantxe joan ziren guztia joan da joan, eta hara non aurkitu zuten, Oilagor gogor. Eta galdetu zien, nora zoazte Okil Morokil, Oilasko Narrasko, Oilo Morroilo, Orkatz Mikatz eta Olagarro harro? Ba, zerua pitzatu da eta badator lurrera, eta bagoaz erreginari lehenbailehen esatera. Eta orduan esan zien, ah, ba ni ere banoa zuekin erreginari hitz egitera. Eta han joan ziren seirak, Okil Morokil, Oilasko Narrasko, Oilo Morroilo, Orkatz Mikatz, Olagarro harro eta Oilagor gogor. Han heldu ziren erreginaren etxean eta atea jo zuten. Tok, tok, tok. Erreginak ireki eta esan zien, zer egiten duzue hemen? Erregina, entzun, zerua pitzatu da eta badator lurrera. Laster konpondu behar duzu, bestelan gainera eroriko zaigu eta akabo gurekin. Erreginak begiak zabaldu eta eskua estutu zien banan-banan. Okil Morokili, Oilasko Narraskori, Oilo Morroilori, Orkatz Mikatzi, Olagarro Harrori eta Oilagor Gogorri. Eskerrik asko zuri, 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 zuri eta zuri. Eta poltsikoan eskua sartu eta urrezko zentimo bana eman zien. Beste seirak pozaren pozez etxerantza abiatu ziren. Okil Morokil, Oilasko Narrasko, Oilo Morroilo, Orkatz Mikatz, Olagarro Harro eta Oilagor Gogor. Eta pozaren pozez, abesti hau abestuz. Zerurik ez da eroriko, erreginak dio eutsiko. Guk badaukagu zentimo bana, ta goazen amarengana, ta goazen amarengana. Eta egia ala gezurra, begi bien artean sudurra.